Bueno, azkenean Aldezarra auzo berezi bada, da un barrio de paso esan daiteke dela, oso auzo turistikoa gainera, dagoena multinazionales beteta, tabernas beteta, eta ba ez diona eskaintzen gazteoi inongo alternatibari gure aisialdirako, gure lan bizitzarako eta momentu horretan ikusten genuen beharra ba guzti horreri aurre egiteko, ez? Eta claro, izaterakoan un barrio de paso bertatzen ikusten genuen beharra elkargune fisiko bat izateko eta hori izan zen apurtxu bat ere bai lehenengo proiektuetariko bat gaztetxe bat lortzearena eta batez ere guzti horriari erantzuteko, ez? Ikusten genuen oso zaila zela zerbait antolatzea Aldezarrean ikusita ba auzoak dituen baldintzak eta behar genuela elkargune fisiko bat eta ba egin genion gaztetxe bat okupatzeari. Ba, bai, kolpe handi bat izan zen gaztetxa desalojatzearena. Egia da hor ez zela bukatu ere lehenengo saiakera geltokirena, saiakera gehiago egon zirela, baina momentuan ba, desalojatu gintuzten, nolak ezea. Baina bai, egia da piztuta zegoela grin hori eta batez ere gazte pilo bat ezagutu ginen, hasierako proiektu horretan, ez? Eta gazte pilo bat hasi ginen antolatzen gaztetxo horretatik. Osa hor, ezagutzen ez ginen 11 gazte bakoitza bere esparrutik eta bakoitza bere erakoa batu ginen eta ja gaztetxearen beharra oso argi ikusi genuen. Orduan, ba hori jakin genion bideari eta justo geltoki lehenengo gaztetxe horren parean, ba zegoen beste pisu bat oso handia, oso handia eta esan gure, bueno, ba, igual saiatuko gara aurreko etxe honetan, gainera gure referentzia fisikoa ondoan zegoenez eta ja komunikabideetan eta usoan eta usokideen artean zabalduta zegoenez gaztetxearen grin hori, ba, ezin genuen denborarik aldu eta handik itxira okupatu genuen zazpikatu bi gaztetxe. Eta bueno, hor ere denbora bat iraun genuen, hilabete inguru, lo que sea, eta txukun genukanean ja gaztetxe guztia, oraindik eta jende gehiago batu zenean lanera, ba berriro beste eraso bat, desalojoa, berriro saiatu zen, berriro desalojoa, baina bueno, horrek ere egin indartsuago egin gaitu, ez? Horremeste kolpe jasotzeak eta ikustea aurre egiteko gai garela, indartsuago da, ba, igual proiektu honen oinarrietariko bat, ez? Erasoien aurrean, ba, jarraitu behar dugula tinko, posible delako gure ametsak lortzea, benetan, sinisten dugulako. Orduan, hor ja, ba, zegoen piztuta, guztiz, bai, auzoan, bai, gazteen artean, bai, beharra zegoen, eta zegoen txokolanda, gaur egun zazpikatu hiru gaztetxe dana, eta, ba, zeramatzen zazpi urte inguru itxita o erabili barik. Eta jabeak ez dio zion eman erabilpena lokal horreri, ikus igual hogei eta bost urtetan, orduan ikusi genuen hori, hau izan, gaur egun ezagutzen dugun gaztetxea oso baldintza honak zituela, saiatu ginen, eta oso orain arte, baina bost urte hauetan bidea ez da erraza izan ere ez, eta lau desalojo pairatu ditugu, baina lokalaren egoera legalak eta egoera fisikoa, ba, ezin dela eraitzi, ezin dutela hemen barrua momentuz ez ere egin, eraman gintuen, saiatzera berriro okupatzen, eta lan lau aldiz. Eta ba, momentuz pare bat urtea ara mantua guzia iru, bi urte eta piku, hemen desalojo hori gabe, baina horrek ez du esan nahi ez denik emongo, jarraitzen dugu tentsioan badez bada, baina ba, gaur egunen arte hau izan da puntxo arte. Bai, egia da, apur bat kanta berezia edo lan gelditu dela. Apur bat, historia hasi zen duela urte bete inguru, esan genuen, jada urren urterako gaztetxeko kanta egin behar dugu, eta baloratu genituen, ba, guk egitea edo norbaitek egitea, eta esan genuen, ba, nori izan daitek eta hasieratik pentsatu honen txarren semeako planteatu genien, oso jende hurbila delako guretzako, azkenean lagunak dira, pila bat aldizko dut hemen, eta ikusten genuen, talda proposa zela egiteko. Hora hasi zen apurtxu bat historia, etxearen semeak egingo zuen kanta. Eta gero bide horretan, ba, horrek dau, oza, hor ikusten da ez apurtxu bat, gaztetxea zean itzalen eta zenbat gauza ezberdin dauden hemen batuta. Ba, bidean, urte urreneko gitarra balotzen, porrotxo etorriko zen, ez dakizera, eta deitu genion telefonoz egun batean, porrotx, animatuko zinatek gaztetxeko kantatzen, no zeo zer esaten?
Bego, ez dakiz, eta joan zen estudiora, etxearen semeakekoak grabatu zutenean, pues azkenean gu porrotxekarriko nuen gaztetxera, ba, umeentzako, ausoko umeentzako, etxearen semea jende gazteagoaren zako da, apur bat eltzeko ere bai jende gehiago hori, ez? Eta porrotxe animatu zen joan zen estudiora, eta ditu zuen, pirritxetorriko da ere bai, ez dakiz, eta apur bat, kasualidade batzuk batuta, gaztetxearen anistazun horretatik, ba, gelditu zaigu abestia horrela. Umeentzako egokia da, jende gaztearentzako egokia da, martxosoa da, burtsu bat, eta como pa todos los gustos esan daiteke burtsu bat, ez? Bueno, gaztetxaren urte urren urtarrilaren amairuan da, horaz genuen gure ospakizuna porrotzekin eta faritxo bat egin genuen hemen, umeekin eta gurasokin eta gaztetxoko kideekin, baina horrein bat horbenetan ospakizuna ja jende guztiarentzako, ez? Atzo hasi ginen, lehenengo eguna zen, gubi bai oso urduri genden guztiak, ez genekin zer gertatuko zen, eta ba, oso positiboa izan zen. Guretzako ilusionagarria, motivantea, mundu guztia oso pozik gelditu zen, pioa, jende gaztetxa sekula ez dugu horrenbesterako, oza, horrenbeste bete, eta taldeek, bai poesia rezitalia eta bai esnebeltzakoak, kriston ikuskizuna eman zuten hemen, jende guztia irten zen superposik, bai gaztetxeko kideak eta bai ikuskizuna gozatzera etorri zirenak. Eta ikusi eta nola irten zen atzo, egia da oso ospakizun potoloa datorrela dirudiela, ez? Azkenean gaztetxeak zazpikatu, ba, posturteekin eta izan duen ibilbidearekin erreferentzia bat dauka, jende asko sentitzen da proiektu honen parte eta horren adierazgarria da txoko eguna eta badirudien ez datozen beste hiru egunak, ez? Ba, gaur adibidez Mauseko raperoak, Indarrapekoak etorriko dira, baita Norta Patxekoak eta azkenengo momentuan beste bitalde Revolta Permanente eta 121 Kriukoak ere bai etorriko dira, batuko ditugu hemen bost musika talde raperoenak, Euskal Herriko hip-hopa, bihar dator okupazio eguna, jendetxa batuko da, autobusak etorriko dira, ez dakiz zer, eta azkenean egia da, badirudiela ospakizun polita datorrela aurretik. Bihar itxarren semeak kontzertu daukagu hemen, kantaren aurkezpena, eta gero ja igandean ba, apur bat ausoko jendearen txako da, eta eringo dugu goizan bertso saio bat Andoni Gainarekin, Jon Maiarekin, Igor Elortzarekin, Oiana Bartra, Sustraiko Lina, Santiago Plazan, gero baskari itxo bat egingo dugu hemen, ba, ausoko jende apuruan nagusi gagoarekin, gure gurasoekin ere bai, eta arratsaldean kontzertu itxo bat egongo da hemen, apur bat sorpresa izango dana, ondino jendeak igual ez dakiena, baina oso polita izango dana. Eta hori izango da burtsu bat bukaera, kolobon o lo que sea, eta gaur arte guia posik gaude. Guia atxoko egunarekin eta porrotxein egunarekin konformatuko gineateke eta atorrenarekin, pues uste dut igandean guztiok egon gara lairri barra batekin horpe. Bueno, 28an burutuko den manifestazioaren aldarrikamenarik garrantzitsuena izango leike hori. Pizkat plazaratzea okupazio mugimendua jasotzen ari diren ari den eraso pilo eta horren aurrean ba hori gure indarra berez ba hori bai plazaratzera eta erakustea. Hori azken finean azken boladan paik eta pilo egon dira eta egoten ari dira eta egongo dira eta hori, eta pixkat plazaratzea gazteak eta bai gaztetxeak hor gaudela eta gero eta indarra gu. Bueno, dimas, manifestazio honetara oza, jendetsua izatea espero dugu eta azken finean hiritarrak hor egon behar direla pentsatzen dugu ba, bari, azken finean okupazioa konkretuki gaztetxeetan oza, hiritarrentzako egiten diren okupazio edo dira azken finean, eta hor bai gazteak, bai zaharrak edo bai jende heldua azken finean hori espazio bat disfrutatzeko deko eta horren alde egiteko esparru egokia da manifestazio hori. Bueno, kukutzaren kasuan, oza, argi geratu zen uste eta eraizketa egunetan egon zan elkartasuna edo hiritarren eta auzotarren
laguntza. Argi dago, osea, lehenengo lau hilabetetan baita laguntza hori, osea, ikusgarria geratu zala, bai gaztetxen aktibitateetan, bai eguneroko lanean, adibidez, hori janaria prestaten, hori gauzak antolatzen, gauzak txukuntzen, bueno, eta ez da bakarrik Euskal Herri mailan gertatu den laguntza, baizik eta bai Estatu Espainolaren inguruan, Estatu Espainolaren hainbat herrialdetik eta baita kanpotik, adibidez, Alemaniatik, Hamburgotik konkretuki, osea, lagun pilo uki genituen hor, lau hilabete iaia osotan. Bai, azkenean eta batez ere kukutxaren desalojotik, nik guen abaritu dut ba, okupazioa eta gaztetxe baten proiektua gizartea ulertzen doala, ez? Hasiera baten igual okupazioa jendeak ikusi du, como esto zentran, y me le quitan el sitio a alguien, y de que van, porque... Ez, baina, orain benetan gizartea ulertzen dabe zer den gaztetxe bat. Kukutxaren desalojoarekin eta kukutxak egin zuen lanari esker, ikusi da, gaztetxe bat proiektu oso anitz bat dela, herritarrek sortua, herritarrentzako eta instituzioen ezinongo eragile politikoren beharrik gabe aurrera doan proiektu bat. Autogestionatzen dena, antolatzen dena, mundu guztiaren iritzia errespetatua izaten dena eta guztien artean sortutako proiektuak dira. Orduan, jendeak hori ikusten du, hasiera baten duela urte batzuk igual zuten ikusiko, baina gaztetxe bat ez da kontzertuak egiteko toki bat. Gaztetxe bat da kultura sustatzeko toki bat, kultura alternatibo bat, ez aldu nahi digutena. Da, kolektibo sozialak, eragile sozial guztiak egoteko toki fisikoa, bilerak egiteko, materiala guzteko, bada gazteontzako erreferentzia gune bat, eta alkar gune bat, jende nagusiagoaren txako gure gurasoak badakiten hon gauden. Orduan, proiektu honen, oza, horren anitza izan da, porque gaztetxe baten proiektua ez da gazteena, ez da helduena, ez da umeena, ez da musikariena, da guztiena. Orduan, hori gizartea ulertzen doa, eta ikustarazten ari da benetan horrelako esparruen beharra dagoela, ez? Eta geroz eta gehiago, eta espero dugu bai zazpikaturekin, eta bai sortuko ditugun 11 gaztetxeekin, oraindik eta argiago ikustea, gaztetxeak behar direla, beste eredu bat behar dela, sistemak eskaintzen digun eredu honetan, herritarrok ez daukagula parte hartzeko modurik, gure iritzia dela lau urtean behin papertxoa sartu, eta ikusten dugu eredu politiko eta sozialen hau aldatu behar dela. Eta eraikitzen hasiko gara gure proiektua, alternatiboa, eta ez ditugu behar herritarrok gu bakarrik antolatu gaitezkelako eta gure nahiak aurrera eraman alditugulako inungo instituziorik gabe. Bueno, nik uste dut, bai, gaztetxo guztietan eman den gauza bat, hori hasieran igual pixkat zaila da, jendea hurbiltzea, ba, horrelakoa garelako, bai gazteak, bai helduak eta bai mundu guztia uste dut. Baina, bueno, adibidez, gutxaren kasuan 15 urteko proiektu bat izan zen eta hasiera batetik, ez zegoen Errekalde auzoaren elkartasun hori edo laguntza hori. Azken finean, urtez landutako gauzekin eta jendearen elkartasuna edo laguntza lortzen duzu eta argi geratu zen gutxaren kasuan hori ustean eta eraizketan. Guretzako okupazioa helburua baino tresna da, ez? Gizarte honetan eskaintzen diguten guzti hori lortzeko tresna. Azkenean antolatuz eta autogestionatzen erakutsi dugu posiblea dela okupazioaren bidez alternatibak sortzea. Eta gaur egun bizi dugun egoera ekonomikoan inoiz baino beharrezkoak dira horrelako tokiak, ez? Bai gaztetxeak eta dohainik ikastaroa jaso ahal izatea, dohainik esnebeltzaren kontzertu bat ikusi ahal izatea, eta guzti hori posiblea izateko ez daude instituzioak, ez dago inor guzti hori indartzen, ez? Herria dago bakarrik, herritarra gaude, eta okupazioa da tresna, bizitzarik ez daukan espazioak, ba, gure proiektu bilakatu
eta ba, guztion ametsak posible egiteko toki bilakatzeko tresna. Bueno, zuk esan duzun bezala, azkenean okupazioa, oza, okupazioaren momentua berez tresna bat da. Baina azken finean, hori, bai egun, oza, behin okupatuta esparru bat edo etxe bizitza bat, oza, bizimodu bat bihurtzen da. Bai etxe bizitzetan eta bai gaztetxeetan, oza, azkenean alternatibak eraikitzen, kolektiboki lan egiten, autogestioaren inguruan eta autogestioa bide moduan, hori pertsonalki, oza, azken finean, betetzen zaigu. Eta hori instituzioetan edo beste esparru batzuetan ez duzu lortzen. Hori da, azken finean, bai, oza, gaztetxeen kasuetan adibidez, hori da, igual, auzoan dauden gabezien kontra jotzeko okupazioa erramenta bezala erabiltzen da, eta etxe bizitzen kasuetan, bai, oza, azken finean, egunerokotasun bat bihurtzen da, eta aldarrikapen tresna bai bada. Eta azken finean, zu etxe bizitza bat okupatzen duzu, espekulazioaren kontra jotzeko, eta beste modu baten bizitzeko egiten duzu. Osea, azken finean, okupazioa tresna bat da, baina bizimodu bat bihurtu da.